Egon. Aizu, zure senarrak ez gaitu harrapatuko ezta. Lasai, denbora sobera daukagu. Asortzia hartzen du beti. Jode! Armarioa, non dago armarioa? Ez que ez daukat armariorik. Dekorazio minimalista badakizu. Azkar segi balkoira. Koira! Zer egiten duzu erdibiluzik? Jakina, bazenekien jolasian aritzeko gogoz etorriko nintzela, Telepatia daukagu lebaten du. Larri. Tiratxa. Tolosako papelerakoan 30 urte bezala. Zer da hau? Bestik ez gendun behar. Nei okurritu behar Legazpiko amante hartzea. Claro, haure atezatekoaren kontra. Azpa. Hau botaguda. Zin zuten papera sartu. Ez oixe, organikoa. Txerrikeria bide. Begiror! Zu! Zu, bai, zu! Ze, ez dakizu ze gehiago egin atezatekoaren kontra? Ez zaizu besterik okurritzen? Mesedez. Esetzeko gainera, PNV-ko seguru. Ba esan zure alderdikidei sartzeko erraustegia atzeko zulotik. Ezetz! Baietz, Gipuzkoa osoan ezarriko dugu atezatekoa. Zer egin behar niko hain? Lasai, motel. Ideia akojonantea, Irekin agok. Ikus desatela atorrante horiek eta alkatea berak ezin dutela egin herriaren kontra. Atezatekoa kanpora! Atezatekoa kanpora! Atezatekoa kanpora! Atezatekoa kanpora! Ekimen berri bat jarri da martxan atezateko sistemaren kontra. Milaka gipuzkoar balkoira irten da galtzontziotan lelo honekin. Atez atekoaren kontra erakutsi trompa. Lezok eta Bergarak ere bat egin dute protesta honekin, baina Legazpin sortu da mugimendua. Joseba Egibar bera ere teilatu batera igo da galtzontziotan. Ea lortzen dugun ekimen honen sortzailearekin hitz egitea. Joe. Hau iskamila. Ze kristo! Ta nola bururatu zitzaizun protesta hau antolatzea? Antolatu? Nik ez dute zer antolatu! Hoxe egin duela. Ikaragarri ausarta da, gizon hau. Etorri, hartu jozu lehen planoa. Bildukoek ikus desatela norde. Ez grabatu, joder! Ta zen mezu zabaldu nahi dezu galtzontziotan jarrita? Ez. Metafora da. Ulertzen, jendea babesgabe sentitzen da bilutzik. Horregatik gerten dugu honela. Atezatekoarekin ere bilutzi sentitzen garelako. Baina ez zaiok, Nik zertzekia, pa. Nik ez da politika entenditzen da. Pito bat inporta zai zaborren kontu hau. Nik txortan egitera etorri naiz. Zein hostia zarazu? Ta zer egiten duzu nire balkoian? Ez. Birzikletarik ez. Bai. Erraustegia, bai. Ez. Eskerrak azkenean zure senarra etzen enteratu. Bai, hoxe. Aluzinatuta gelitu nintzen zure ondoan galtzontziotan jarri zenean. Aizu, baina gaur ez gaitu harrapatuko ezta. Ke ba? Lasai, Madrilen dago. Gaur da itzultzekoa, baina berandu iritsiko da. Renfen dator. Azkar balkoira! Ez, berriro ez. Lasai, oraingoan dena kontrolpean daukat.
Hau dena txortaldi puta batengatik.